porque puede llegar el día en que nos encontremos sin derechos, desnudos y no sepamos cómo ha pasado, ¿eh? Entonces hay que cuidar la salud, la vida, porque a nosotros mismos nos afecta inmediatamente, a los que vienen también, ¿eh? A nuestros hijos, nietos, ¿eh? A todos nos afecta. Es un derecho fundamental, como el derecho a la vida. Hay un dicho que dice que cuando hablamos del día de la lotería suele decir, osasuna badaukagu eta, ondo, ez dio importa, ez zaigu tokatu zer baina, osasuna daukagu eta osasunakin ondo gabiz. Hori da, osasuna dalako mundu ontako ondasuna. Baina irizileike egunen bat, non osasuna izateko loteria jokatu beharko den. Hori da asuntua, ez? Ze eus asko ikusten ditugu privatizatu eta privatizatu eta privatizatu. Gu igual libratuko naiz, nik neuk uste dut libratuko naizela, baina urrengoak eta besteengan pentsatu behar da eta partezbek iza duintasunean, bereizi defenditu behar dugu osasuna beste ezeren gainetik eta aldala daukaguna ez galtzen utzi, inoiz ere. Sueldos, pensiones, precariedad, gizartearen zaurgarritasuna, ez da. Kontu eki behar dugu horrekin, ezintasun ekonomikoak, ezintasun osasunaren galera ekarri lezake, eta injustizia egundiena, osasunakin negozio egitea. Nuke nahi horretan medina hartazi, baina eske pertsoak eskatu zizkidatenean hori etorri zitzaidan burura guzti hori. Ez da lehen aldiz aurten, elkartzen garena hemen, elgoi bartuarrok behar duguna esateko ozen. Besterik ez dugu eskatzen, errespetuz eta zuzen, osasunean ondo zainduta ibili gaitezen. Bai batera ez etzin, gure indarretan zinetzin, zerbitzuetan lortutakoan galdarin ez utzin. Elkartasunari eutzi, nahiago ezer erdietzi, behar larrian aurki gintezke bihar edo etzi. Itxiko da eguna, denok merezi duguna, zabala eta sendoa bada gure erantzuna. Zerrote da osasuna, ez alda gauza entzuna, gure bizitzan zaindu behar den lehen ondasuna.
ambulatorioa zabalik. Orduan, lehen murrizketa egitea erabaki zuten Osakidetzako arduradunek, eta ambulatorioa arratsaldeko 8:00 eta asteburuetan ixtea erabaki zuten. Etorri zen pandemia eta 5:00 ixtea erabaki zuten. Behin pandemia pasata, bueltatuko ginela aurreko ordutegira agindu zuten. Bagenekian ez zela egia, denborak arrazoia eman digu zoritxarrez. Bidegabekeri hau onartu, eta ez dugu onartzen, gaur berriro kalera atera gara, oinarrizko zerbait eskatzera, kalitatezko osasun zerbitzu publikoa, Elgoibarren, hori da eskatzen dugun bakarra. Ez dute entzune, baina guk lanean jarraituko dugu, ez dugu etziko. Guk ez dugu murrizketarik eta gezurrik nahi, guk ambulatorioa zabalik nahi dugu astelehenetik igandera egunaren 24 ordutan. Guk medikoak eta erizaina nahi ditugu eta ez utzik egongo den ambulatorio berri bat. Guk modu duin batean bizi ahal izateko Elgoibar bat nahi dugu. Guk ez dugu atzera egin nahi gure oinarrizko eskubideetan. Ez dugu etziko, ez gara isilduko gurea den eskubidea lortu arte, ambulatorioa zabalik izatea eta kalitatezko osasun arreta jasotzea. Guk lanean jarraituko dugu, zuek ere segi lanean lortuko dugu. Larun bat honetarako mobilizazioa dago deituta, eta gaude galdetzen, berzuri ze iruditzen zaizun gaur egun Elgoibarko ambulategiak ematen duan zerbitzua. Motza. Nik ez dut esaten gau osoa irekitza egon behar dela, baina 12 arte behintzat bai. Nik uste dut zerbitzu hori merezi dugula, ordaintzen dugula ja nahiko. Gainera, gero eta eskazago daude, daude dana gauzak kanpotik ataratzen, bai ginekologo, bai. Derrigortzen ari gaituzte pribatura juteko. Eske dago dana, ikasketek gertatzen den bezala, hau gauza bera. Gero eta eskazago dakau. Como lo cierran a las 5 y pues a ver qué te parece. Pues muy mal. Muy mal. Muy mal. Antes estaba abierto, ahora a las 5 cada día van quitando más. Y para personas así como usted, claro, eso es complicado. Tan complicado porque dicen a Mendaro, ¿y qué? Si no tienes un coche en casa y te da algo, llamas, pero no viene al momento. Dagoena ez dago gaizki, baina txandak oso luziak izaten dira, baina falta dana da ordutegi ampliago bat, handixago bat, hori da behar dana. Porque kotxerik ez badakazu edo zer gauza pasatzen bazaizu. Ni bezalako emakume batek nik idatzen dut, baina zerbait pasatzen bazait, ja ezin dut gidatu. Orduan, egin behar dut, eta ziz bat eskatu, ero familiari ez trabe egin, porque es que egiten dute aldutena, nik ezin dut keja, nahiz eta oso txanda luziak izan. Amablea dira, majua dira, baina leporaino daude, orduan hori da pasatzen dana. Bentzatata hori, itxita dagoela eta ordu gitxi dakala, zerbizio motza dela. Ja, eta eukidozu hola biharren bat edo eta sustoren bat? Ez, nire kasuan ez, baina ikuste jentiak kejetan dagoela eta, bueno, ez dakit. Eibarrera eta Mendarora juteko aukera hori? Bueno, ni bi aldi ja juneiz Mendarora, urgentziara. Elgoibarko itxitxa zabalako? Bai. Zure ustez zein izan beharko litzake eman beharko lukeen zerbitzu minimoa? Bueno, minimoa bentsat euki, zehoz ez dakit, azte bukaeran, bentsat, zabalik euki. Por el día, bien, pero eso de que cierren a las 5 de la tarde me parece un poco más... que tenía que estar más horas. Porque tienes una urgencia y tal, y tienes que ir a Mendar o cualquier cosa, pero a gente mayor sobre todo. Pero bueno, es lo que hay. ¿Y ves posible que eso pueda ser así? Hombre, debería estar toda la noche, como estaba antes, porque es un trastorno. Pues si no te tienes que desplazar a Eibar o a Mendaro. El fin de semana también es un trastorno, porque si una persona no tiene coche, ¿no? Esto te tienes que trasladar. No hay también
a trenes y autobuses no hay a cualquier hora tampoco, entre semana, o sea, el fin de semana. Es una cosa urgente, una necesidad, que eso es como el comer. Azkenean nik uste dute zerbitzu publikoan eman behar dela alik eta gehizan. Nik uste gaur zelako herri baten, 11.000 baino 12.000 biztanlekin. Nik uste dukiako genukela. Azeburuetan, urgentziak, supongo mendaro gertu daukagula eta erretzena dela kentzeko hemengo protokoloa. Baina bai, nik uste dut eukiako. Posible ikusten dozu, Ez dut uste. Porque rekortia sartzen edo zilekutan, orduan osasuna eta edukazio guztien dela erretzen sartzeko rekortiak. Nik uste dut. Porque geixen saltzen da, osasunean eta edukazioan ez dakiz ama porziento geixo sartuko dugu, baina nik uste dut konparatzen egoera gutxio izaten diala eta orduan gutxien hasten dian saiak dira, nik uste dut. Eta gaur egun dago bezala ez dut uste nik ezer lortuko dugu.